Oan dela hilabete batzuk Antzuolan energiaren inguruko topaketa batzuk antolatu zituen udalbiltzan, handik energia gida sortu zen, eta han ikusi zen baita ere energia komunitate desberdinek, behar desberdinak zituztela gestioari begira. Piskat horri erantzutea dator gaurko topaketa hauek, eta etorkizunean Euskal Herri mailako sare bat osatzea, energia komunitateak erdian egongo direnak, baino energiaren inguruan bueltan dabiltza zen aktore desberdinak ere jasoko lituzkeen sare bat. Herrian eta herriarentzako sortutako komunitate energetikoak ezinbesteko iruditzen zaigu eskualdeko perspektiba baten aritzea, bai indarrak elkarbanatzeko eta guztia pixka bat saretzeko. Komunitate energetikoak herritarrengandik sortutak diren ekimenak edo ekintzak direnez, sostengua beharra dago, komunitate ezberdinen arteko elkarlana sustatzeko, jakintza ezberdinetako ekosistema bat sortu beharra dugu, ehuntzen joateko, elkarlan hori eta aurrera jotzeko herri bezala eta tresnak sortzeko, herritarrei laguntzeko bide horretan. Nik uste dut energia komunitateen saretze bat oso importanti izango litzakeela, komunitatea erdigunean daukien transizio energetikora sujeto gakuek dielako, eraberien pixka eta ahulak dielako, eta saretzek eskaini alduzkulako proiektu senduago batzuk, baliabide partekate batzuk, eta segurutik eraginkortasun handixo baterako hainbat aukera. Iparraldean kasuan jada bada 10 urte lanean ari garela, INR-en barnean, eta azkenean esparru ezberdinetan lanean ari gara saretzeko, bai sorkuntzan elektrikoki, baina termikoa ere bai, egurra erabiliz. Azken urteetan sortu dugu ere bai autopartekatu kooperatiba bat, beraz ikusten dugu azkenean esparru ezberdinetan lan eginez, komunitateak eta kooperatiba bakoitzeko kideak haien artean uztartu ditzatela proiektu berriak.